hizkuntza eskubideen aferarekin lotutako azken epaiak izan ditu goiz honetan Euskalgintzaren Kontseiluak hizpide larritasunaren aurrean mobilizazio soziala ezinbestekoa dela adierazi du Kontseiluak eta horregatik azaroaren 4ean Bilbon egingo den manifestazioan euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei parte hartzera deitu die. Idurre Eskizabel Kontseiluko idazkari nagusiak adierazi duenez, euskararen bizi berritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna dago auzitan eta arekin batera berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Bizikidetza funtsean gehitu legez, epaitik epaira kezka hori larritzen ari zaien. Gainera, Kontseiluaren aburuz, gero eta argiago geratzen ari da kasuko ebazpenetik haragoko joera bat dela, oldarraldi judizial bat azaldu dutenez. Are euskararen normalizazio prozesua trabatu eta egindako bidean atzera pausoak eragiteko olatu erreakzionario, atzerako eta euskarakoa dela zehaztu du. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan hizkuntza eskubideak hizpide. Azken aldian euskararen normalizazioaren eta bizi berritzearen aldeko neurri eta politikak kolokan jarri dituzten sententziak jaso dira epaitegietatik, bada esku hartze judizial hauekin desadostasuna agertzeko eta udazkenerako manifestazioa deitzeko agerraldea egin du goiz honetan Euskalgintzaren Kontseilua Bilbon. Bertan izan da Aiara Durreta lankidea. Euskararen kontrako oldarraldia salatu dute ehundik gorako norbanakok eta gizarte eragilek. Bilbon egindako agerraldian ehunka lagunek kezka agertu dute euskararen bizi berritzea helburu duten neurrien kontra auzitegitatik jasotako sententzia sortaren aurrean. Salatu dutenez, epaitegitatik hartzen ari diren erabakiek atzera pauso handiak ekarritzakete. Hala, azaroaren 4ako Euskalgintzaren Kontseiluak manifestaziora deitu du hizkuntza eskubideen alde. Dei egiten diegu euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei azaroaren 4an Bilbon egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Larria baita gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta arekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean, bizikidetza. Euskaraz zabiltzala azken egunek utzi dute besterik euskal filologia mantentzeko eskatu dio Euskaltzaindiak Espainiako gobernuari. Euskaltzaindiaren arabera zuzen ere, euskal filologia hizkuntza modernoen edo filologia hispanikoaren barruan jartzeak ez dauka inolako justifikaziorik eta ulertezina da, ez baitu onartzen behar bezala ezarritako eta erraz bereizitako errealitate zientifiko eta akademikoa. Euskaltzaindiak gutun bat bidaliko dio Pedro Sánchez Espainiako gobernuari euskal filologia berariazko jakintza arlontzat manten dezala eskatzeko. Izan ere, Espainiako gobernuak jakintza eremuak arautzeko dekretua lantzen. Ari da eta horren bigarren artikuluan zirriborroak hizkuntza modernoak eta filologia hispanikoa, klasikoak eta antzinako mundukoak baino ez ditu aipatzen. Hala, Euskaltzaindiak salatu duenez, euskal filologia hizkuntza modernoen edo filologia hispanikoen barruan jartzeak ez du inolako justifikaziorik.
Hizkuntzaren bueltakoak horrela, gaiz aldatuta, Bizkaiko metalgintzan hainbat greba egin zituzten udazkenan lan hitzarmena berritzeko negoziazioaren testuinguruan. Mobilizazio horietan parte hartzeagatik ikertu gisa deklaratu behar izan dute hainbat langilek. Gaur bertan beste saio bat izan da eta sindikatuek agerraldea egin duten auzipetuei babesa adierazteko adi. Bizkaiko metalgintzako 10 grebalarik deklaratu behar izan dute gaur Barakaldoko epaitegietan Bizkaiko metalgintzako piketeetan eta mobilizazioetan parte hartzeagatik. Gainera maiatzaren 15ean beste 2 grebalarik deklaratu beharko dute. Hala, goizean LAB, Comisiones Obreras, UGT, CNT, CGT eta SK sindikatuek agerraldia egin dute eta bertan Ertzaintzaren muntai poliziala salatu dute. Horrez gain Jaurlaritza eta Feben patronala grebarako eskubidea urratzen ari dela salatu dute eta horrez gain grebak kriminalizatzen saiatzen direla ohartarazi dute sindikatuek. Gaurkoan Barakaldoko epaitegiaren aurrean Bizkaiko metalgintzako gehiengo sindikala mobilizatu gara, deklaratzera deituak izan diren grebalariei sostengu osoa emateko. Zentzu horretan argi eta garbi utzi nahi izan dugu, greba ez dela delitua, langile klasearen eskubideak defendatzea ez dela eta ez dela inoiz delitua izango, eta zentzu horretan gure sostengu osoa adiskide guztiei eta jarraituko dugu zentzu horretan ere borrokan behar den heinean. Eskerrik asko Aierari gaiok gure ganatzearren, eta orain etxebizitzan jarriko dugu begirada izan ere hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditu Espainiako gobernuak adingabeak dituzten familiei eta gazteei zuzenduta dago ekimena. Etxeko hipotekaren 20% ordaindu ahal izango da abalekin. Hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditu Espainiako gobernuak. Adingabeak dituzten familiek eta gazteek eskatzeko aukera dute. Abal horiek ez dute kosturik izango zurdunentzat, eta 2025ko abenduaren 31 arte eskatu ahal izango dira, baina beste 2 urtez luza daitezke. Eskatzaileek 37.800 euroko diru sarrera izan dezakete gehienez jota, eta bikoteak izanez gero 75.600 euroko diru sarrerak baino txikiagoak. Etxeko hipotekaren 20% ordaindu ahal izango dute abalarekin, eta horiek eskatzeko epea zabaldu dagoeneko Espainiako gobernuak. Hori bai, abalaren denbora 10 urtekoa izango da. Bestalde, maileguak ezin izango du etxearen balioaren 100% gainditu. Eta hiri ezinez gabiltzala Nafarroako kolektiboek etxebizitza duina aldarrikatzeko manifestazioa deitu dute larun baterako. Leire Martinez lankideak emango dizkigu xehetasunak. Alokairuaren prezioak ito egiten gaitu. Etxebizitza guztiontzat lelopean mobilizazioa iragarri dute Nafarroako hainbat kolektibok larun batean. Etxebizitza duin bat eskuratzeko zailtasunak edo ezintasunak dakarren arazoa salatzeko helburuarekin. Egungo sistemak oinarrizko eskubideetako bat negozio bihurtu duela nabarmendu dute ohar batean kolektiboek. Gaineratu dute ere, alokairuaren prezioa garestitu egin dela azken urteetan, eta biztanleriaren diru sarrerak ez direla proportzionalki hazi. Hortaz gain, datu batzuk ere zabaldu dituzte. Hala nola, Iruñean eta eskualdean etxebizitzen prezioak 122 egin duela gora azken 5 urteetan, eta Nafarroako osoan 152. Errate baterako, 2018an alokairuko etxeek 161ek 306 euro bitartean ordaintzen zuen hilean. Gaur egun, 154ak 600 eta 1000 euro bitartean ordaintzen du. Gazteen egoera salatu dute ere bai nabarmenki. Nafarroko gazteek alokairua ordaintzeko soldataren 170 erabili behar dute eta hala, gizarte klase pobretuen bizi baldintzen okertzearen aintzinean, hobekuntza nabarmenak ekarriko dituzten neurriak eskatuko dituzte larun batean izanen den manifestazioan.
Bestaldetik Eusko Legebiltzarrak babestu ezarren ez dute amore emango lanean jarraituko dute herritar guztientzat eta baldintzarik gabe oinarrizko errenta bat lortu arte. Orain deituriko plataforma bat sortu dute eta astearte honetan aurkeztu dute. Bilbon azaldu dutenez, Eusko Legebiltzarrean aurkeztutako herri ekitaldi legegilea bultzatu zutenetako asko daude, duela hilabete gutxi sortu zuten talde horretan eta sustatzaileen artean adi. Marrean Espainiako Kongresuak abortuak arautzeko onartutako legearekin zabaldu egin zuten haurdunaldiak borondatez eteteko aukera lehen 14 asteen barruan inolako arrazoi biderik eman gabe aborta daiteke ordutik Hego Euskal Herrian aurreko legean bortxaketen ondoriozko haurdunaldietan fetuak malformazioak zituenean edo andreen osasuna auzitan zegoenean soilik egoera horietan eten zitekeen haurdunaldia. Bada 2010ean ezarritako lege aldaketaren aurka egin zuen PPk urte hartan bertan eta helegite bat jarri zuen horretarako Espainiako Auzitegi Konstituzionalean atzo jakin zen auzitegiak atzera bota duela helegite hori behin betiko eta beraz legea onetsi egin duela. Legeak gora eta bera araudi bat proposatu dute Hondarribian alardea berriz publikoa izateko testuaren hasieran 2. eta 3. artikuluen edukiari erreparatuta argi eta garbi ikusten da dokumentua propio prestatuta dagoela 1996tik Hondarribian alarde parekidearen aldeko aldarriek jaso duten kontrakotasunaren ondorioz gotortuta dagoen gatazka bideratzera eta desfile misto bat lortzeko oinarriak jartzea duela helburu. Hondarribiko Euskal Herria Bilduko lantalde feministak ondu du alardea antolatzeko arautegi berria. Atzo aurkeztu zuten herrian bertan. Hezkuntzari erreparatuta aldiz, pil-pilean dago oraindik Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege proiektua eta eragileak bata bestaren atzetik ari dira iritzia ematen. Atzo ikastolen elkarteak egin zuen balorazioa Donostiako ikastolen etxean, Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakariaren eta Nekane Artola lehendakari ordearen ahotik ikastolen ustez hezkuntza lege proiektua balekoa da, baina gabeziak ditu. Atzo adierazi zutenez, hizkuntza ereduak isilbidez indargabetuta daudela, baina murgiltzea eskatu egin dute baita ere, horrez gain matrikulazioan hartutako erabakiari eusten diote.
Printzipioz, behin baino gehiagotan esan dugu moduan, planarekin ados gaude, kontua da, eta aurreko azten erkidegoko ikastola guztiekin bilduta egon eta gero, guretzat ezinbestekoa da ikastetxe batetik bestera egongo den fluxua orekatua izatea, eta hainbat ikastoletan ikusten ari garena da fluxu hori desorekatuta dagoela. Eta lurrari lotuta iragan urteko lehorte historikoak kezkatuta ditu Euskal Herritarrak, batez ere nekazariak, bada euri eskasiak dirau, eta azken astotan bero handia egin du testuinguru horretan badira neurriak hartzen hasi direnak ere. Zuiako udalak datozen hilabeteetan prezipitazio gutxi egingo duelakoan, eta udan izango den urgabeziari aurre egiteko arduraz jokatzeko eskatu die bizilagunei, eta laborategiak ez ureztatzeko eta igerilekuak ez betetzeko. Euri gutxi eta berolde handiak, 2022ko uda garaia alakoxa izan zen Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu zuen bertoko paisaia eta egoera. Ildo horretan aurtengo udari ere beldurtuta begiratzen diote. Euskal Herrian barrena iparraldetik gero eta hegoalderago egin lurrak are lehorrago daude. Azken asteetan bero egin badu ere, temperaturek zertxoait bere egin dute, baina ez da nahikoa izan. Izan ere, ez da euritantarik iritsi Nafarroa erdi eta egora. Erribera aldean dagoeneko zerealen uzta galdutzat eman dute. Lehortea oso gogor jotzen ari da. Azken 6 hilabeteetan batez bestekoa baino 140 euri gutxiago egin du. Peio Horia emeteko kideak azaldu digu. Erriberan edo erdialdeko hainbat tokitan egoera oso txarra da, delikatua, kezkagarria, batez ere, ez dugulako prezipitazioa handirik espero datozen astetan. Eta udari begira laborarien kezka handitzen ari da. Euren uztak eta beraz diru iturriak arriskuan ikusten dituzte, baina abeltzainak ere aberentzako bazkalekuak lehor izataren beldur dira. Entzun Xabier Iraola Enba sindikatuko koordinatzailea. Oso panorama beltza datorkigu, bai udaran bertako belardietan, baina baita ere udazkenaren begira forrajean dagokionen. Testuinguru honetan beltz ikusten dituzte datozen hilabeteak. Zein eguraldi espero da? Prebizio txarrak dira, esporekoa da udarik ez dakit beroena, baina seguraski berenetako bat, eta momentu honetan baso zute handien portaeran kezka handia dago. Claro, beroa eta ur falta gehitzen baldin badira, arriskua biderkatzea normala da. Momentuz jakina dena, azken egunotako euritan taurriak ez direla nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Eta gai hau landu berritan, bada besterik gaurko egunean gurean. Izan ere nazio artera begira jarriko gara, izan ere eskuin muturra izan da garaie azken igandean ospatutako Txileko Kontseilu Konstituziogilerako hauteskundeetan, bere osatuztegi nazioarteko kazetariak azaldu digu zer izan zen jokoan bozketa horretan erne. Hitz gutxitan esan da, hauteskunde hauen bidez sortuko den 50 kideko organoa izanen da herrialdeko konstituzio berria idazteko edo idazteaz arduratuko dena. Egun Pinochet diktadoreak ezarritako 1980ko konstituzioa dago indarrean eta horixe da ordezkatuko dena. Hamaika telebistan azaldu genuen, baina testuingurua zertxobait gogoratzearren irailaren 4ko erreferendumera eginen dugu atzera. Orduan, herritarrek konstituzioaren proposamenari ezetz esan zioten. Iazko abenduan prozesu konstituziogile berria eratzeko proposamena berronartu zen, 3 hilabete luze negoziaketetan eman ondoren. Txiletarrek aukeratutako 50 pertsonez gainera 24 adituk ere hartuko dute parte eta ziurrenik konstituzio berrirako plebiszitua azaroan eginen dute.
Hain zuzen ere, botoen erenak baino gehiago eskuratu ditu Alderdi Errepublikanoak 15 milioi lagunetik gora deituta zeuden boto ematera, alaxe aritu zaigu Satrustegi emaitzez. Zenbaketa bukatuta, hauteskunde hauek eskuin muturrak irabazi ditu, botoen 26% lortu dute, eta 50 eserlekutik 22 eskuratu dituzte. Aukera hau, gobernuak aurre ikusi zezakeen arren, ez zuten halako alderik espero. Eserleko kopuru honek aukera ematen baitio, eskuin tradizionalaren eserlekuak gehituta, konstituzio berria nahierara sortzeko gehiengo osoa edukiko luketelako hala. Esan gabe doa, gainera, Alderdi Errepublikanoko buru den Jose Antonio Kastek 80ko konstituzioa defendatu izan duela. Atek Gabriel Boric Txileko presidenteak bere porrota onartu du moneda jauregitik eta Alderdi Errepublikanoari eskatu dio akats bera ez egiteko. Porrota onartu du eta gobernuaren eta kontseilu konstituziogilearen arteko desberdintasunak nabarmentzekoak direla badaki. Boricek 2022an irabazi zituen hauteskundeak, 2019ko protestek Txileko eskuina hitzik gabe utzi ondoren. Konstituzioa idazteko lehen saiakeran esan bezala ezezkoak irabazi zuen eta aditu batzuen ustetan Boricen akats nagusia bere gobernua konstituzioa sortzeko proposamenarekin zuzenean lotzea izan zen. Ezezko horrek Boricen lidergoa kolokan jarri baino deserosoa bihurtu zuela esan liteke. Oraingoan, hauteskundeen emaitzak ezagutu ostean, Gabriel Boricek Alderdi Errepublikanoari eskatu dio akats bera ez egiteko. Aurreko prozesuan egindako hutsegiteak ekarri ditu gogora, bere hitzetan ez baitziren gai izan, desberdin pentsatzen zutenen artean ados jartzeko eta entzuteko. Honekin elkarrizketaren alde egin du eta demokraziaren indarraz eta garrantziaz mintzo da. Boricen hitzen aurrean, Kastek bestelako bidetik jo du. Elkarrizketari momentuz ez dio hitzik eskaini, emaitzak jakin bezain laster adierazi du Txilek porrot egin duen gobernu bati aurre egin diola eta herritarren erabakia zentzuduntzat jo du. Txiletik datozen azken berrien analisia egin da, gurera bueltan kultura arlora egingo dugu salto, izan ere Eusko Zenoa jaio da kultura astintzera datorren plataforma independentea. Kultura astintzera datozen plataforma independientea da eta Euskal Nortasunen adierazpen libreak azaleratzea du helburu. Nire aportazioa mundu guzti pentsatzen zuen plater edo menu edo horrelako zerbait izango zela eta proposamena oso bestelako izan zen. Argazki edo maioste maikinguru bat proposatu nun. Eta gure herri nola izan dalako ez, momentu handi gehienak alda gauzatu dialako. Eta hoxe izan da nire aportazioa, maikinguru bat proposatzea eta gauzatzea. Formato berri bat izango da, ni margolarian az, body paintinga bai egiten dut, eta formato horretatik oin experimentatzen nabil bideo formatua, ez? Eta kasu honetan, bidelagun eukingo dut dantzaria da emakume bizkaitar bat, Janire Etxabe. Kiroletan bestalde bueltan da Zegama Aizkorri mendi lasterketan igandean jokatuko da mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoian. Ia bostunda 50 korrikalarik hartuko dute parte eta beste hainbat voluntario ere lanean izango dira mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Igandean lehiatuko dira 500 korrikalari. Mundu osoko profesionalek egin nahi duten noizbait Zegama Aizkorri lasterketa. Zegama delako, baina gutxi batzuek dute aukera horretarako.
Izan ere 500 dortsal horietatik 225 zozketa bidez aukeratzen dira. 125 aurreko edizioetako denbora onena izan dutenentza dira, eta gainontzeko 125 dortsal zenbait marka eta korrikalari profesionalentza gordetzen dituzte. Mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin baina ezinbestekoa da voluntarioen lana. Korrikalariak bezain beste voluntario aritzen dira lanean. Zegamaiz korriko 3 egunetan ostiraleko kilometro vertikalean, larunbateko dortsal banaketan eta igandeko junior trailean eta maratoian zein aurreko aste eta egunetan ibilbidea txukuntzen eta markatzen, mendiraura eramaten, anoaguneetan, bidegurutzeetan, aparkalekuetan 100 lagun aritzen dira laguntzen. Hori gabe ez litzateke posible izango. Lasterketa mundu osoan da ezaguna, pilatzen den zale uholdeagatik eta aurtengo ere halaxe espero da. Korrikalariei dagokienez mundu osoko mendi korrikalariak izango dira Zegaman. Aurten ez dira iazko 2 garei nagusiak izango, ez Kilian Jornet ez da Nienke Brinkman ere. Biek orain arteko errekorrak hautsi zituzten 2022an. Edo nola ere zer esan emango dutenak ere izango dira asteburua Zegaman. Denen hautan dauden Manu Merillas, Remi Bonet edota Jonathan Albon gizonezkoei dagokienez. Emakume korrikalarien artean berriz 2 nabarmentzen dira. Eliane de Bersdal Norvegiarra 2019ko irabazlea eta Oiana Kortazar elgetarra. Kortazarrek 2011an eta 2012an irabazi zuen Zegamaizkorri. Oraindik ordea ez dago ezer itxita, igandeko lehian ikusiko da 2023ko aizkoran nork jasoko duen. Honekin iritsi gara gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaerara elkarrizketa nagusiari bide emateko gaurkoan hizkuntza eskubideak hizpide laster gara bueltan. Amaiterriak iritsi direla helzaigu elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Idurre Eskisabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, ondo etorri gurera. Eta tira, adierazpen bat zabaldu berritan etorri zara gurera, izan ere, ikusten gabiltza ez, azken aldian bereztekin, naiz eta aurretik ere bat horren kontua baden Euskararen biziberritzaren aurkako epaiak geroz, eta gehiago, dobintzat bat abestaren atzetik iristen ari zaigula, ez, horixe irmoki gaitzetzi egin duzu gaurkoan, eta ez hori bakarrik baita mobilizaziora deitu ere ez, honen aurrean oldarraldi batez hitz egiten gabiltza, zer da ba Euskaldunok kontu honekin pairatzen gabiltzana?
Bueno, esango nuke geruza batean baino gehiagotan eragiten duela honek. Batetik eta nolabait oinarrizkoena da epai hauek unean bertan egiten ari direna dela, baliogabetu administrazio publikoak euskaraz zerbitzua emateko, hau da, milaka herritarren hizkuntz eskubideak betetzeko zerbitzuak edo arautzeak hizkuntz eskakizunak baliogabetzen ari da. Orduan, lehendabizi pairatuko duguna da, zerbitzu hori, lehendik ere, askotan sortzen badira gatazkak eta egon ezinak, euskaraz bizi nahi dugun hone artetik, zerbitzu horiek euskaraz jasotzeko aukeriarik ez dugulako, hori areagotu egingo da. Badauka, bigarren efektu bat, eta da nolako epaiak etortzen ari diren ikusita, hizkuntz politika ausartagoak egin nahi dituzten administrazioetan, naiz eta horretarako eskumena eduki, eta adibidez orain konstituzionalean dagoen udal legea zeinak oso kontsentsu handiz onartu zen Eusko Legebiltzarrean, irikitzen ditu ateak eta proposatzen du, udal administrazioak edo tokiko administrazioak euskaraz funtzionatzeko urratsak egitea, holako hizkuntz politiketan halako jauziak egin nahi dituzten administrazioetan murrizte efektu bat sortzen du, ezta? Beldur bat eta mehatxu horren aurrean oso konservadore jokatzeko joera. Eta orokorrean bada nolabait orain arte Araba, Bizkai eta Gipuzkoako euskararen aldeko hizkuntz politiketan geneukan zutoin nagusietako baten eraiste prozesua. Eta hori oso arduragarria da. Eta azkenik gainera arduragarria da une honetan, 2023 garren honetan, orain daukagu gainera euskararen lege bat 1982koa, 40 urte pasatu dira ordutik, gurea bezalako hizkuntza gutxitu batentzako erronkak aldatu ez ezik biderkatu egin dira, eta beraz bestelako hizkuntz politika batzuetan pentsatzen aritu beharko ginateke, jauzi bat ematen aritu beharko ginateke, eta dinamika hone guztiak eramaten gaitu atzera, 82ra, 2040ra ordez. Orduan, eragina handia dute eta gainera zoritxarrez geruza askotan. Bai, ez, gainera aipatu duzunez, azken aldiko oldarraldi hau, arlo juridikotik iristen ari da, ala ere, politika bera izan duen denbora luzatik, eta azaltzen dizkigun beste behar batzuetatik erronkak baziren lehenago ere, euskari dagokionez, zerraitik ari dago gertatzen honetan edo zeri dagokio, azaldu duzun gauzen kateatze hau. Bai, guk gaur irakurri dugun edo Euskalgintzaren kontseiluak plazara ekarri duen adierazpen horretan, oldarraldi judizialaz aparte, oldarraldi mediatikoa eta oldarraldi politikoa ere aipatzen ditugu, ezta? Ze epaiak daude, baina epai horiek argudiategi batean oinarritzen dira eta ikusten dugu oihartzun mediatiko bat eta horren ondorioz oihartzun sozial bat ere badutela, ezta? Orduan, zergatik momentu honetan hainbeste? Hori da nik uste jende askoren buruan dabilen galdera, nik ez daukat erantzun argi eta zehatzik, esango nuke gauza askoren konfluentzia gertatu dela une honetan. Batetik, administrazioan bertan egonkortze Espainiako gobernuak agindutako lanposten egonkortzen bidetik, halako lehiaketa edo egonkortze horietan norbanako asko daudelako implikatuta, enpleguaz ari gara eta hor katramilatu daitezke gauza asko. Bestetik, uste dut sektore politiko batzuek, eta hori ez da berria, ikusten dutela botoak arrantzatzeko gune bat
hizkuntz politikan, eta gainera euskararen aldeko hizkuntz politikaren irakurketa oker bat eginez, ezta? Nolabait eramanez administrazio publikoan lanpostuak eskuratzeko enplegu eskubidearen kontrako auzi bat balitz bezala. Hau da, nolabaiteko argudio politiko bat urtetan eduki dugu hor gainean. Momentu batzuetan ateratzen dute indar gehiagoz eta beste batzuetan gutxiagoz, baina hor badago kontinum bat. Esango nuke momentu honetan oso modu intensiboan dagola, eta hori, ez dut uste, batzutan esaten da estrategia bat, ez dakit, ez naiz hainbesteraino iristen, ikuste du gehiago konfluentzia dela, eta ez dezagun ahaztu gure jendartean badagola ondoko korronte bat euskararen bizi berritzea nahi ez duena. Bai, ez, horren erabilera politikoa batetik, eta tira ez, agian jurisprudentziak hori lagundu dezakela, bestetik ager daiteke, azkena bai Uliazpikoa, Erandiokoa zen, eta tira hor ere hitz egiten zenuten ez, naizta esan duzun bezala agian estrategia batez hitz egitea, ez, lartsu izan daiteken horren arira bai premisa faltsu baten inguruan, ez, zer premisa faltsu da hori? Bai, hori oldarraldi judiziala nolabait ari da, oinarritzen honen gainean, baina premisa faltsu hori ez da oraingoa. Eta da lanerako eskubidea eta hizkuntz eskubideak kontra jartzea, ezta? Lanerako eskubideaz ari bagara arlo askotaz hitz egin beharko genuke, baina zoritxarrez, gure jendartean hizkuntzaren bueltan txirikordatu da sektore batzuetatik ia beti. Eta lanerako eskubideen baitan, lan eskubideen baitan sartuko litzateke baita ere besteak beste euskaraz lan egiteko eskubidea, ezta? Esan nahi dut, gaur egungo legediak nolabait bermatzen duena edo bermatzea helburu duena da administrazio publikoarekin harremanean herritarrek gutxieneko berdintasun bat izan dezatela euskaraz bizitzeko hautua, euskaraz diren herritar horiek, ezta? Baina alde hortatik ere murritza da legedia, ezta? Ze lan eskubidez ari bagara, lanean guardazten garen hizkuntzan aritzeko eskubideaz ere aritu beharko ginateke. Eta gainera hori, sektore batzuek hortara eraman dute, ez? Lan eskubidei izendapen zehatz bat egitea, badirudi, ez? Gainera bitxia da, ez? Administrazio badirudi eragotzita dagola, administrazio publikoan lan egitea euskaraz ez dakienarentzat, baina iaia euskaltzain mailan ez dakienarentzat, ez? Iruditerian hori da bultzatzen dena edo itxatxi dena errealitatea hortik oso urruti dago, ezta? Eta gainera, enplegu publikoaren helburua zerbitzu publiko bat ematea da. Hau da, enplegura berdintasunean irisbidea izatea hori guztion eskubide bada. Baina enplegu horiek badute ezaugarritze bat. Eta ezaugarritze horren barruan dago zerbitzu hori behar bestela ematea. Bai, ez, gainera oin eskubidez gabiltzala epai hauek irakurri ditugunean, ez, horre euskara bera nun kokatu izan den oso eztabaidatsua izan da baita ere, ez, euskara eta erdara edo eta gaztelania kasu gehienetan, ez, nola, maila batean gora bera, nolako hizkuntza mailak eurak badira, ez? Eta hor gailendu egiten da denbora osoan, ez? Erdara bera, esaten duzun bezala, ez? Hizkuntza eskubideak bere hortan beste batzuk direnean, horri nola erreparatzen diozue? Hor, ulertzen dizudanez, mailaketa horretan, epai hauetan guztietan lehenesten da eta azpimarratzen da guztiok jakin beharreko hizkuntza gaztelera dela, ezta? Eta horre ere, gainera, lan eskubideen eta gainera badago diskurso bat
euskararen aldeko politika hauek edo eskakizun hauek nolabait kaltetzen dituztenak gure jendarteko sektore zaurgarrienak direla esaten dutenak, ezta? Hor, nolabait azken boladan gainera migrazioari egiten zaio, apelazio zuzen bat edo hori ekartzen da, ezta? Hor badago, migrazioaren parte handi bat, Euskal Herrira datorrena, euskarari gabe, noski, baina gaztelerarik gabe, baita ere, ez? Eta inork ez du auzitan jartzen, jende horrek administrazio publikoan lan egiteko gazteleraz jakin behar duenik, ez? Oda, zaurgarritasunez hasten bagara, ez, zuk diozuna, ez? Ze konsiderazio diferentean jartzen ditugun bi hizkuntzak eta gainera ze konsiderazio desberdinetan eta gainera legediari kontra egin, ez biak direlako ofizialak, ezta? Eta alako epaiak iritsi zaizkigunean ez administrazioari begira edota agian ez Eusko Jaurlaritzan bertan fokua jarritan nola baloratzen duzue, hori, ez epai hauetaz hitz egiten izan dutenean egin dituzten adierazpenak edo ez zer bota duzue hor faltan? Bueno, batetik nik uste dut badagola erakundei dagokiela gure ikuspegitik behintzat aitortza bat egin beharrean gaudela eta da epai hauetako gehienak epai hauetako gehienen kontra helegiteak jarri dituztela. Dudarik gabe uste dugu hori badela bide garrantzitsu bat adierazten duelako administrazio hoie badutela konfiantza bat eta konbentzimentu bat horre egin duten lanarena Erandioko udalak berak iragarri du, Barakaldok, Uliazpiko kasuan Gipuzkoako Foru Aldundiari dagokion epai bata, beraz Gipuzkoako Foru Aldundiak ere erantzun du. Orduan, gure ustez, naiz eta gero badakigu auzitegiak momentu honetan zer diren eta alde horretatik ez daukagu konfiantza handirik. Baina adierazpen moduan, jarrera moduan, konbentzimenduaren ondo egiten ari garenaren, transmisio horretan uste dugu importantea dela. Eta orokorrean, esango nuke, badagoela gauza bat eta da zuhurtzia bat, guk nahiko genukeena batzutan kontzeptuak argiago adieraztea, kezka argiago adieraztea, baina esango nuke kezka egon badagoela. Eta planteatzen ez dauden erronkei begira, hitz egin duzu hor tarteka zeintzuk diren prest ikuste dituzu administrazioak horiei heltzeko edo ez bada erronkaren bat kontseilutik ez ikusten denan bere biziko presa izan dezakena agian. Guri transmititu zaiguna da, eta galdera hauek ziur aski beraiei egin beharrekoak dira gehiago, beraiek ere martxan ari direla, autonomia erkidegoko administrazioa zeari, nahiz ez, gainera batzutan ahaztu egiten zaigu, ohituta gaudelako, gorputzak ohituta dauzkagulako gehiago egoera batzuetara, baina Nafarroan ere izan direla, halakoak bat baino gehiago. Autonomia erkidegoan Jaurlaritzatik jakinarazi zaigu eta jakinarazi du lanketa bat egiten ari direla, lege aldetiko lanketa bat. Hor guk eta guk ere ari gara lanketa hori egiten lege aldetik zein izan daiteken bidea ikusten eta legelariei kontsultak egiten, horretan adituak direnei, eta argi daukagu blindatze erabatekorik une honetan Espainiako estatuan, eta Frantziakoan ere, egun hauetakoa da, atzokoa edo Kataluniako udalei debekatu egin diela Frantziak katalana erabiltzea Ipar Kataluniakoei. Testu inguru honetan blindaje erabatekorik ez dugu ikusten, baina bai urtan urratsak ematea. Eta gure aholkularitza egiten diguten legelarien arabera hor bide egokiena eta zuzenena nolabait Kataluniako edo Galiziako eredua segitzea litzateke. Hau da, enplegu publikoan sarbidea izateko bi hizkuntza ofizialen ezagutza izatea.
Hori litzateke nolabait biderik gotorrena edo berme handienak emango lituzkeena. Gainera, hor badaude, azken inkesta soziolinguistikoari erreparatzen badiogu, batetik ezagutzaren aldetik, belaunaldi berriak gutxieneko ezagutza horrekin badatoz, eta bestetik jarrerari dagokiola autonomia erkidegoko 4 biztanletatik 3 uste du, hala adierazi du inkesta horretan, administrazio publikoan lan egiteko euskaraz jakitea ezinbestekoa dela. Orduan, uste dugu blindajea hor legokeela. Gainera, zentzu honetan, bazaudetela hainbatera gile, batzuk izan erakunde handietatik, edo txikiagoetatik lanean, hala ere horrek ez du etenten, edo ezin du eten, aurretik aipatzen genuen beste alor guzti horretatik, euskarari egin altzaizkion erasoak zentzu horretan, eta horren mobilizatzeko deia, edo mobilizatzean garrantzia ere jartzen zabiltzate, kasu honetan Azoraren 4ko manifestazioa deitu duzu, ze importantzia du, guzti hau sustatzeko eta tira, egoerari buelta emateko mobilizatzeak. Gure ustez oso garrantzitsua da jendartetik, bultzatzea berme hau, hizkuntza eskubideen nolabaiteko bermatze, blindatze hau, nolabait horren gainean eskumena dutenak, senti dezatela herritarrentzako garrantzitsua dela. Askotan aipatzen da, euskararen, eta euskararen etorkizuna, eta euskararen etorkizuna izatekotan gu gara, etorkizuna eta oraina eta errealitatea, gure gorputzetan pasatzen dena, hiztunok egiten duguna, eta hiztunon bizi moduak eta bizi aukerak dira, ezta? Orduan hori presente eukitzea eta hori kartzea beste hainbat gairekin egiten dugun bezala uste dugu oso garrantzitsua dela. Horretarako jarri duzue zita, eta gainera egia da lehen tarteka Ipar Euskal Herria, eta lurralde etasun banaketa honetan Nafarroa ere aipatu duzula, zenbat mobilizazio ikusten gabiltzan, euskararen aldekoak guztiak, eta horrek bai ematen duela behintzat, hasta nazio ikuspuntu batetik aldaketarako edo aldaketak etor daitezkelaren esperantza. Bai, batetik adierazten du egoera prekario baten berri ematen du autonomia erkidegoan, baina zer esanik Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, baina egia da nolabait agenda soziopolitikoan hizkuntza auzia jartzen, hizkuntza auzi bada, beti euskara erabiltzen dugu, baina hemen hizkuntza auzi ari gara, hizkuntza bat baino gehiago bizi dira gure jendartean, 2 nagusiki hegoaldean gaztelera eta euskara, frantsesa eta euskara Ipar Euskal Herrian, eta hori egunerokoan bertan, sortzen diren ezin eta korapiloak nola bideratu, hortaz ari gara, ezta. Orduan, bai, importantea da hau ekartzea, agenda soziopolitiko horretara, eta beste hainbat gairi ematen diegun garrantzi bera ematea. Baina ez da Nafarroara begira esaterako aipatu duzu nola Bizkaia, Araban eta Gipuzkoako euskararen legea baden zarra, Nafarroakoa oraindik zertxo gehiago ere uste dut badela, Baskuentzaren legea ezagutzen bezala ezagutzen dena, eta hor badugu unifikazioa bera ondoriozo larriak eragin dituena hizkuntza eskubideetan, eta justu orain hurrengo datetan datozkegu mobilizazioak ere horrekin lotuta badatoz, eta horrek ere noski badu importantzia. Bai, egia da Nafarroan gertatzen dena
oso gauza bitxia dela, ez bakarrik hizkuntza baten normalizazio edo bizi berritzearen ikuspegitik, baizik eta herritarren eskubideen ikuspegitik, ezta? Nolabait herritartasuna, ze Nafarrei beren herritartasuna egikaritzeko parte bat Nafarroako administrazioak ematen die, ezta? Eta baldin eta 20 kilometro gorago edo berago jaio alako eskubide desberdintasunak eukitzea, egia esan, beste edozein alorretan ulerkaitza litzateke, ezta? Ez dakit, Lekunberrin sexu beroko pertsona batekin ezkontzeko aukera eukitzea eta Iruñean ez, edo ez dakit laguntza sozial batzuk eukitzea Lekunberrin eta Iruñean ez? Baina hizkuntza auziarekin hori gertatzen zaigu, ez? Oso kilometro gutxiko epean alderaketa handi bat gertatzen dela. Eta horrek noski gero badu bere ispilua nolabait euskararen bizi berritze prozesuan, euskararekiko jarreretan, soka, hau da, Baskuentziaren legeak ezarritako banaketa hori areagotu egiten du Baskuentziaren legeak berak, ez? Nolabaiteko balio performatibo bat ere badauka, ez? Errealitatea sortzen doa etengabe. Ez behintzat ikusten du mobilizazioetan nola geroz eta jende gehiago baden, ez? Hori aldatu nahian, beraz hori ere oso positiboa badugu. Eta euskararen etorkizunaz, euskararen normalizazioaz gabiltzala, ez? Horra agertu zaigu beste iskanbila txiki bat, ez? EAeko hezkuntza legearen baitan, ez? Hor tira balorazioak ikusten gabiltza, ez? Egunetik egunera eragile ezberdinetatik, zuek apiril bukaeran okerrez banago, ez? Zabaldu zenuten zuen iritzia, eta hor ez titularra botatzearen edo bada nola euskara gehiago, ez, faltan somatzen duzuela legean bertan, ez, behin bestelako iritziatzuk ikusita horretan berresten zarete. Bai, guk orain arte lege proiektua dagoen horretan, gabezia batzuk ikusi dizkiogu, Eta orain hasiko da, ez, legebiltzarreko eztabaida, hor badago zuzenketa batzuk egiteko aukera eta bidea, hor badago ibilbide bat, baina oraingoz orain, utxune batzuk ikusten dizkiogu, lauso ikusten dugu, ontzat daukagu, esate baterako ikasle guztiek derrigorrezko hezkuntza bukatzean irtera profil bat izatea, ez? Bai gazteleraz eta bai euskaraz, hau da, bi hizkuntza ofizialetan B2 helburu hori bete behar izatea, baina ez duguna ondo ikusten dugu baita ere, legean bertan jasotzea euskara hizkuntza gutxitua dela, konsiderazio horrek berak ekarri beharko lukelako gero garapenean neurri bereziak behar dituela, baina ikusten duguna da lauso. Hau da, B2 jarriko dugu helburu, baina gure ustez hor beharrezkoa da kanpo ebaluazio mekanismo bat oso ondo zehaztea. Hau da, egiaz eztabaidatzeko legean esaten den hori betetzen ari dela. Eta hori, adibidez, lausoegi ikusten dugu. Badakigu, kanpo ebaluazioarena hezkuntza komunitatean eta ez dela oso gauza popularra eta oso modu delikatu eta egokian egin beharrekoa dela. Baina uste dugu hori ondo landuta egin daitekela eta gainera ezinbestekoa dela nolabait ziurtatzeko euskalduntzeari dagokionez, ez bakarrik euskalduntzeari dagokionez, baizik eta jendarte honetan kohesio sozial horretan indartu, kohesio sozial hori sakondu eta indartu nahi bada, hau da, bi hizkuntza ofizialetan moldatzen diren gutxienez herritarrak behar ditugu, ezta? Eta orduan hori bermatzeko bideak jartzea ezinbestekoa da, adibidez.
Tira, bintzat bideo horretan ez hainbat eraiek proposamenak egin dituzue, zuek buru belarri zabiltzate horretan ere, ez hainbat konturen artean, eta, esan duzu ere, hasieran nola oraindik ere baduen bidea egiteko hezkuntza legeak uste duzu, gai hauei, edo, plantatzen dituzun moduan helduko zaiela ez azkenik, ala nolako ikusita batez ere agian politikariek ere, eta bidatzen dabiltzatenek agian jarrera aldaketak ere izan dituztela une batetik bestera. Bai, guk galdera ikurrak dezente ditugu ikusita legea aurkeztu orduko, legearen izenpetzaile eta bultzatzaile diren hiru alderdiek, gainera Legebiltzarreko hiru alderdi nagusiek, Eusko Alderdi Jeltzaleak, Euskal Herria Bilduk eta PSek, gero ze irakurketa desberdinak egin dituzten, ez? Esate baterako legea publiko egin eta bigarren minutuan PSek ja eskua altzatu eta ez dela bere legea, eta guzti esan du, ez? Edo, zuzenketa handiak behar dituela, hain zuzen ere, hizkuntzaren gaiagatik eta hizkuntza ereduak desegite ote dituen. EAJ segituen ikusi dugu, erantzuten ez dela desegiten, ez, hizkuntzen eredu hori. Bildu baiezkoan. Guk hor argi dugu kontuan izanik, Euskara berriro diot, hizkuntza gutxitu bat dela. Eta kontuan izanik, ez bakarrik Euskararen bizi berritze prozesurako, baizik eta jendarte honen kohesio sozialerako hizkuntza ofizialak gure gazte guztiek jakiteak ze garrantzia duen, eta orain arteko 40 urteko esperientzia ikusita garbi daukagu eredu bakarra beharko lukeela, ez guk euskarazko ikaseredu orokortua esaten dioguna, ezta? Gure proposamena hori da, gaia oso lauso ikusten dugu legean bertan, eta harrigarriki legearen hiru sustatzaileak ere ados ezin jarrita, ez, honetan. Orduan, pixka bat ikuskizun, ea datozen hilabetetan zer gertatzen den. Eta beti ere, ekarpena egiteko borondatearekin hizkuntzaren arloan, kontseiluari hor badaude, lege honetan beste 11 korapilo, baina kontseiluari bakarrik hizkuntzaren arloan jardutea dagokio, eta nolabait, euskaraz jabetzea, bermatzea, helburu jarrita, eta lelo batekin gutxien duenari, euskara gutxien duenari, gehiago ematea. Ez da bakarrik arauak, ez da bakarrik eskakizunak, baita ere da baliabideak, baita ere dia ibilbide pedagogikoak, gauza asko daude oso ondo pentsatzeko. Premisa horri helduta eta baita ere azaroaren laurako deitu zuen mobilizaziora dei eginda hemen utzi behar dugu elkarrizketan, mila esker gurekin gaur izatearren, eta jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Bista, venga, mundu guztien mandoagaz, katea ipinten. Engutzut aurkeztu neure bideoklip barrie, joder faltan zaitut. Bada abesti bet freskoa eta dantzan egitekoa. Batzutan, harreman sentimental bat amaitzen danean, batzutan pasetan da ez dugula ondo gainditzen. Da, hasten gara pilo bat txorrada egiten, pilo bat umekeri egiten, atentzinoa gehituteko. Horren inguruan egiten duzku berba, joder faltan zaitut abestiek. Ia guztetan jatzuen, da biba zuek. Iru hilabete dira, jada, aztu zaitu dala. Dorain begira, dena dadiz dira, topera nabiltin derrelendakari. Biba ta biba, sinetxita zu. Gaur ere plana, jantzitut hawaiana, rave bat dugu ara, trampa talgarak. Festa eta dantza gauetik goizaldera, sentitzen naiz erregea, dena dako zamena, heldu etxera. Joder faltan zaitut,
faltan zaitut Gauza da zuburutik kentzea Ta hori lortzeko egin dudena Metxak tintatu gin baten apuntatu ni Sasi txamanetan soldata gastatu Denetik baina Joder faltan zaitut Harina zaiatzen zerotik hasten Disimulatzen baina Joder faltan zaitut Joder faltan zaitut Harina zaiatzen baina Jada badituzu nire ondei galdu Mesedez erantzun telefono hartu Nahi baldin baduzu eingo naiz aldatu Mesedez barkatu egidan zukazu Joder faltan zaitu Joder faltan zaitu Joder faltan zaitut Aspaldi urteak ote Makurra bilbidea Dena baitu duten utxunez Igual zauri Guztik itxigabe Horren sarri Haiek ziur ni ez doa zeuren Ordu bata pasata heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea eta horretarako hemen ditut albo banatan Jose Ramon Becerra eta Alaitz Arrandoña ondo etorri. Gurera. Eta hizkuntza eskubidez hitz egiten hasiko gara izan ere justu goiz honetan Euskalgintzaren Kontseiluak prentsaurreko bat eskaini du mobilizaziora deitzen azaroaren 4 baina fokuan jarrita eurek azaltzen duten bezala judizialki euskararen aurka edo hizkuntza eskubideen aurka ematen ari den oldarraldian, ez? Fokua hortan jarrita nola, iristen duzue zuek horri edo keskatuta zaudete, ez? Agian azken aldian beti egon dira, ez? Euskara hizkuntza eskubidearekin gatazkak, baina tiragian orain gehiago ikusten gabiltza. A ber, nik eskatuta, ni pentsatzen dut euskararen etorkizuna ez dagoela ez epaileen esku, ez da politikarien esku. Dago jendearen ahotan eta jendeak erabili behar du eta jendeak sustatuko du geure hizkuntza eta bere etorkizuna. Baina, bai, ikusten ditugu nola epaileen gandik datozkigun sententziak eta ulertzen dut gizarte esparru batean kezka sor daitekeela, bai? Nik irakurri dut manifestua, aurkeztu duten manifestua, eta horretan nik azpimarratuko nuke hor agertzen den ideia bat, eta da, euskararen eskubideak eta langileen eskubideak ez daudela kontrajarriak. Eta horrekin geratuko nintzateke, bai sustatu behar dugula euskara, noski, eta bai sustatu behar ditugula langileen eskubideak. Eta lan esparruan edo administrazioan euskararen erabilera sustatzeko eta bultzatzeko nire ustez langileak izan behar dira aliatu honenak eta ez kontrakoa. Azken finean epaileen gandik datozkigun sententziak dira langileek haiek beraiek edo sindikatuek
elegiteak jarri dituztelako, bai. Orduan, esparru horietan bultzatu behar dugu langileen jarrera egokia, eta ez kontrakoa, eta saritu behar ditugu langileen ahaleginak euskara erabiltzeko eta euskara mailak lortzeko egiten dituzten lanak. Ez izan ere, justuki iritsi diren azken epai guzti hauek ez lotuta egon dira gehien bat administrazioan lan egiten zuten beharginekin, hala ere ez, bai jaurlaritzak ere ez, egin ditu helegitak alakoak ikustean, beraz horre bada, aipatzen duzunen ildotik agian hutsunea. Bai, nik uste dut azken finean funtzionariak ereduak izan beharko direla, ez? Ez dakit nola esan, suposatzen da hor daudenak, demostratu behar dute, ez, langile fineak direnak, baizik eta ereduak direla orokorrean. Eta eskubideak hitz egiten dugunean nik batzutan pentsatzen dut hori, ez? Non amaitzen den nire eskubidea da non hasten den zurea. Nik uste dut hor, azkenean zuk esan duzuna, ez da etorriko instituzionen gandik, erantzuna edo ez, ze batez ere ikusten ari garena da, ez dago borondate politiko bat honi buelta bat emateko. Eta beste aldetik nik uste dut bai dagoela erantzuna, hori, gizartean, ez? Nik uste dut bai mobilizazioan parte hartzen, baina baita ere salatzen, ukatzen dituztenean gure eskubideak. Azken finean, zu joaten baldin bazara, berdin dit, medikoarenera, eta berak ezin badu ulertu zuk esaten duzuna, ez? Hori igual salatu egin behar da, baina era burokratiko bateak. Ez hainbeste kejatzen ondokoarekin tabernetan, baizik eta komentatzea eta esatea behitu hau exigitu behar dugu, nire eskubidea ukatzen ari da, ez? Nik uste dut sindikatuen partetik eta langileen partetik egiten dituztela gauzak ondo, esaten dudan ondo, esan nahi dut, arautegiak jarraitzen, ez? Salaketa jartzen dute, gero hori heltzen da epaiera, eta orduan, ez? Hor mugitzen dira, eta horregatik ukatzen ari dira gure eskubideak legez, edo legen bitartez, eta gu gauza bera egin beharko genuke, kexatu beharrean tabernetan, jarri behar da salaketa bat. Salaketa bat, momentuan bertan, osakidetzan edo tokatzen den lekuan. Agian, adibidez, alde zaharrean bai gertatu zen, ez? Mediku euskaldunik gabe gelditu zen momentu batean, eta jendea aldarrikatu zuen, paperak beti zituzten, eta lortu dute berriro egotea. Nik uste dut hori da alde batekin, esparru bat lan egin behar dela hori aurrera emateko, eta beste esparru bat noski kalean erabilerarekin aurrera eramaten eta mobilizazioetan. Eta ni bainago kezkatuta, ez hainbeste epaien paperen gatik edo azken boladako, askotan hitz egin dugu hemen, batez ere hori poliziak edo olakoetan, haiek bai jartzen dituzte olakoak eta atzera bueltatu dutela, baina nik uste dut garrantzitsuena da, azken bolada honetan, ikastetxetan ikusten ari dana. Gure gazteria eta gure umeek ez dut erabiltzen. Eta nik uste dut hori bai da kezkagarriagoa, ez? Hori bai, azken finean nik esan dudana da hori, geure ahoan edo geure belarrian egongo dela erabiltzea ala ez. Epaileek azken finean irakurtzen dute legea eta aplikatzen dute ala ez, edo interpretatzen dute, baina kalean dagoena ez da legez arautu behar, bai, legeak beharrezkoak dira, antolatzeko nola egin behar diren gauzak administrazioan, baina administrazioan bertan langileen jarrera, zuk esan duzun moduan, edo erabiltzaileen jarrera, bezeroen jarrera, edo aldarrikatzeko zure eskubideak, hor dago gakoa, euskararen gakoa, eta gako horretan kontrajarri beharrean saritu behar ditugu, bai esfortzuak, bai langileen esfortzuak, eta bai bezeroen esfortzuak. Gaina nik uste dute hemen aipatu duguna batzuetan, ez, edo gehienetan, gizartea beti da vanguardia, ez? Beti goaz apur bat aurrerago eta gero datoz instituzioak atzerago eta azken aldatzen dena da arautegia bera, ez? Orduan horregatik esaten dut, gizarteok gure eskudetan daukagula hori, arazo honi buelta ematean. Eta gero beste aldetik, esango nuke batzutan arautegiak behartzen dituztela bai ikasleak, bai funtzionarioak orokorrean,
hori ikasi behar dutela euskeraz eta C bat lortu behar dutela edo B2, baina azterketa bat gainditzea ez du suposatzen euskera gero bermatuko duzunik. Orduan nik uste dut hor atzean egon barko dela beste gauzaren bat, eta ez hainbeste behartzea, baizik eta egotea benetan jarrera... Zaritzea, nik esango nuke zaritzea, azken finean, eta argi dago, zu B2 lortu behar duzu eta kitxo. Eta lana lortuko duzu B2 baldin baduzu, edo C bat. Igual, B bat lortu baldin baduzu, lanpoltsetan egoteko aukera izango duzu, igual ez zure plaza izateko, baina saritu behar duzu, langile horrek egin duen ahalegina hori lortzeko. Eta langileak berak ikusten baldin badu bere esfortzua saritzen dela, igual animatzen da B2 lortzera, edo B batekin saiatzen da erabiltzen euskara lan arloan. Eta askotan gertatzen dira gauza horiek, eta nire ustez ez dira premiatzen, bai? Eta polita izango litzateke haientzat. Egia da, aholkulariek normalean, hizkuntza gutxituei begira, ez bai gomendatzen dutela, ez dakitez Kataluniako kasua, ez administrazioan bi hizkuntzak jakin behar izatea, edo Galizian uste dut ere zantzera badela, beraz, agian halako mekanismoekin? Ez dakite, ni arriskutsua ikusten dut, bai ulertzen duzuk esaten duzuna, baina umeekin batzuetan gertatzen dena da, hori, batez ere bultzatzeko haiek euskararen erabilera, egiten dira ez lehiaketa, baina hori, sariak edo, eta azti horretan ikusten duzu kriston igoera, beraien erabilera nabarmenekoa da, eta gero amaitzen denean, itzultzen dira lehenengo jarrerara. Eta orduan, ez dakit nik behar dena da pedagogia edo ez dakit nola esan, benetan azaltzea zertarako den erabilera, zen nolako garrantzia daukan, eta ez bakarrik hizkuntza bezala baizik eta kultura moduan, eta haiek sinesten baldin badute, nik uste dut aurrera eramango dutela bestera batean. Batzutan da erronka bat eta erronka hori amaitzen denean, ez? Usten dute bertan bera. Eta nik uste dut izan marko dela bestera batean. Eta saritzea bai, baina igual beste zentzu batean. Ez dakit, igual lotzen baldin baduzu, kasu honetan, nago esaten, umen edo gazteria edo holan, lortzen baldin baduzu lotzea euskera aizealdearekin, eta orain bezala dagoela guztiz lotuta, hezkuntza, ikastetxeak edo holan, igual lortuko duzu beste formula bat, haiek gustora sentitzeko eta aldarrikatzeko beraien hizkuntza, beraien bizitza osoan, bestela batzutan egiten dutena da, ikastetxetan euskeraz egiten dute berba, baina gero ateratzerakoan zuzenean jotzen dute erderara. Dinot, ez dakit gauza bera dela funtzionarioekin, baina igual beste formato batean lan egin beharko genuke, ez dakit. Aldeak badaude, eta nik guztiz ados zurekin, eskolarloan edo ikastoletan edo dagoen giroa edo murgiltze eredua izan behar da. Murgiltze eredua ez bakarrik ikasketak egiteko orduan, baizik eta aisialdian, patioan, eta bar. Baina lan arloan gauzak oso araututa daude, eta zuk daukazu eskubidea edo ez daukazu eskubidea. Eta eskubidea baldin badaukazu, zuk aldarrikatuko duzu. Orduan, nola egin daukasun eskubidea ez bakarrik aldarrikatzeko langile bezala, baizik eta eskatzea zure buruari pixka bat gehiago egiteko euskararen alde. Eta horretarako jendeak nahiago ditu sariak zigorrak baino. Izunen bitartez ez goazela inora argi daukat. Baina batzutan hori esaten duguna, nik beti esaten dut, kejatu beharren, mesedez, egin idazki bat, saiatuko gara egiten, hola dinot, esparro guztietan, hauzo elkarten moduan, batzutan gustatzen zaigu guztioi hori kejatzea, baina izatea gauza bat kuskuseo moduan, gauzetaz, hainbat gauzetaz, baina gero ez gara kapasa bigarren pausa emateko eta benetan idazki bat egiteko edo benetan salaketa bat jartzeko. Ez nago esate salaketa, baina ez? Eta beste batzuetan ikusten dut igual funtzionarioen aurrean edo polizien aurrean
oso zaila dela zure eskubideak aldarrikatzea, ze momentu horretan beraien menpe zaude. Ez haiek daukate boterea, lortu nahi duzuna emateko. Orduan, hor nik uste dut batez ere oso baldintzatuta gaude. Orduan, esparru horretan bai ikusten dut instituzioek izan beharko direla babestu behar gaituztenak. Ze dinot, dira esparru oso komplikatuak, normalean joaten zarela zerbait eskatzera, zure eskubide osoa da eskaera hori egitea, baina batzutan gelditzen da zure aurrean dagoenaren pertsonaren arabera emotea edo ez emotea edo jartzea traba gehiago edo gutxiago. Orduan, nik bai ikusten dut igual presio gehiagi dela gizarte gainean jartzen dana. Bai ez, justu gaur goizean adierazpen egin eta gero hemen izan dugu Idurre Eskizabel bera dela Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia eta tira ez, kontu honetaz galdetuta entzun dezagun nola erantzun digun. Geruza batean baino gehiagotan erakiten duela honek. Batetik eta nolabait oinarrizkoena da epai hauek unean bertan egiten ari direna dela, baliogabetu administrazio publikoak euskaraz zerbitzua emateko, hau da, milaka herritarren hizkuntza eskubideak betetzeko zerbitzuak edo arautzeak hizkuntza eskakizunak baliogabetzen ari da. Badago hau batetik ez, baina gero ere bada bestetik agian, eta hasieran aipatzen zenuten ez, azkenean epaiek egingo duten interpretazioan sartzerik kasik ez dagoela, eta horretaz aparte ere agian, eta orain hauteskunde bueltan gabiltzala ez, tokian toki agertzen den auziaren arabera ez, horri egiten zaion erabilera politikoa ez, eta agian horrek ere badu arrisku gehiago. Hasi behar gara, legean ze agertzen da. Legean agertzen da, tokiz tokiko euskararen erabilaren kopuruaren arabera izan behar dira euskalduntze lanpostuak, euskalduntze prozesuak toki horretan, bai? Orduan, erabilera 100%koa baldin bada, zenbaki horren ingurukoa izan behar da lanpostu euskaldunen kopurua. Hori da legeak aipatzen duena. Orduan, aurrera baldin bagoaz, edo administrazioan aurrera joan nahi baldin badute, eta bide horretan topo egin baldin badute langileen eskubideekin, hor jartzen da iskanbila eta hortik dator gero epaileek egiten dutena. Ze da, legea irakurtzen dute eta esaten dute. Hau ez da posible. Orduan, bide hori ez hartzeko eta epai horrengana ez iristeko, ni pentsatzen dut hobea dela beste bidea, hau baino. Hori da nik ikusten dudana. Jo, ni benetan, zenbakia hitz egitea oso arriskutsua ikusten dut, esparru guztietan, badakit legea horrela dela, eta badakit, baina batzutan nik uste dut hori da aldatu behar dana, esaten duguna, gero gertatzen da Nafarroan gertatzen dena, toki egiten dute bakoitza, eta muga jartzen dute, eta jo, hori bai da, ez dakiz segregazio hitza dela edo, baina bai, kokatzen dute euskaldunen guneak, eta hori nik uste dut ezinezkoa dela, azken finean, gure hizkuntza da, gure izaera eta gure kultura, ez dakit nola esan, igual nik dana ikusten dut oso lotuta eta ezin dute gauza bakoitza jartzea kutxa batean. Eta horregatik nik uste dut pedagogia falta dela, eta hori, borondate politiko bat, eta borondate bebe bai soziala, jendea egon beharko zan prest, egon beharko zan, ez dakit, irrikitan euskera ikasteko. Nik uste dut bai garai aldatu dela, nik uste dut behin azaldu nuela hemen, eta ez dakit oso argi azaldu nuen, nola beste garai batekoak garenok entzun izan ditugu historiak non euskara debekatuta zegoela, ez dakit zer, eta orduan zegoen beste sarma bat edo beste gogo bat euskara ikasteko, ez? Ez dakit nola esan. Eta orain, ematen duenez normalizazio bat dagoela, jendea ikusten du ez aldarrikatzeko gauza bat izango balitz bezala, baizik eta inposatuta dagoen gauza bat. Inposatuta esan nahi dut, hori, ikastetxeetan ikasten delako eta
ez dakita saltzen ari nahi zen, ez? Baina nik uste hori ideologia puntu bat galdu dela, eta horregatik jendea ez du aldarrikatu beharko luke bezala. Eta zuk aipatu duzu normalizazioa, eta normalizazio bide horretan igual epaileen ikuspuntua eta epaileen interpretazioa ere modernoa izan behar da, zaharra baino, eta ikuspuntu horretatik nik ulertzen dut kontseiluak esaten duena. Eta da, epaileek ez dutela aintzat hartzen gaurko gizartea eta gaurko euskararen egoera eta gaurko erabilera gizartean. Baina, legea da ikusi duguna, eta legeak dio, eta legean agertzen dira zenbakiak, eta bete behar dira. Orduan, ikuspuntu horretatik, irtenbiderik gabeko bide batean gaude. Ez da gian errigarriagoa eskubideen hori badela Nafarroako zonifikazioarekin, ez da gian ea eskubide ezberdinak izan barritugun 10 kilometroko ezberdintasun horretan. Claro, ni horregatik esaten dut, zenbakiak hitz egiten dugunean horren arriskoa ez, jartzen gaitu, ez, eta apur bat horregatik esaten dut, eta zergatik zuk aipatu duzuna, ez? Hemen bizi banaiz, orduan eskubidea daukat euskera erabiltzeko edozein tokitan, eta hemen mugatuta dago, klaro, horrela ez dut ikasiko, edo baldin mazoz beste leku batean, igual esaten duzu ez badut behar. Behintzat, eta agian ez, politika hauek aldatzea zerez, hitz egiten gabiltzala, azken inkesta soziolinguistikoak bai azaltzen du nola herritarren jarrera bere horretan, ez, euskararekiko geroz eta positiboagoa dela nahit esatarren, beraz? Bai, eske, ala izan behar da. Eta orduan, 20%an fijatu ordez, ez 100%, da epaileek esaten dutena, edo 100%, eta bide horretan, jendearen jarrera positiboak eta langileen jarrera positiboak lortu behar ditugu, eta ez justu kontrakoak. Eta gero, eskola esparruan, horre ez dago zalantzarik, inork ez du zalantzan jartzen eskola esparruan langileen euskararen erabilera ez dela izan behar 100%. Azken finean hori da euskararen etorkizuna bai, eskoletan egiten duguna. Ez edo nola ere, justu euskaren kasua ere bada berezia, ez esan tengabiltzan moduan nola tokian toki, bai legeen aplikazioak eta barrak ez diren berdinak, ez, eta horrek ere askotan mai honetan eraman gaitu Ipar Euskal Herriko egoera begiratzea, eta justu frantses estatuaren erabakiak ez ikusitu ditugu askotan, eta kasu honetan justu aste honetan ez iritzi da epaia nola Ipar Kataluniako esparru horretan ez hainbatu da letan ez ekinbideak jarri zituzten bertan katalanez hitz egin ahal izateko, baina tira ez, askotan hitz egin duen moduan frantsesaren gainetik ezin daiteke zer ez egin. Gustatuko litzaidake jakitea zeren beldur daude. Ze dinot, frantsesa ez da amaituko, ez dakit nola zan, imperio bat izan zan, eta zan nahi dut, eta batzutan ez dakite hori zergatik dagoela hori ukatzeko gogoa. Ez doa inora, ez? Esan nahi dut. Nik euskeraz hitz egiten baldin badut ez dut inori ukatuko erderaz hitz egiteko eskubidea, ez? Eta hor gauza bera, euskara inoiz ez du zapalduko gaztelera, eta katalana ez du inoiz zapalduko frantsesa, gauz esaten, beste liga batean daude, orduan ukatzen dutenean katalan ere hitz egiten duten eskubideak, batzutan nik uste dut dela, nahi dut, bai delako, ez dakit nola esan, ez? Egin aldugunez, egingo dugu. Gainera gero, irakurtzen baldin baduzu da hori, gero itzulpena egin dezakezu beste kulertzeko, benetan. Ari horretatik argudio nagusia ez jartzen zutena, ez? Katalanez egin nahi zuten, esaten zuten, bueno, tira, frantsesa egongo dela bermatzeko, itzultzen dugu, ez? Kontrara esaten zuten, itzultzen dena frantsesa baldin bada, frantsesa bigarren maila batean geratzen dela, beraz ez du balio. Guk ez dugu ulertzen, eta nik ez dut ulertzen, baina seguru haiek ulertzen dutela frantsesa dela estatuko edo errepublikaren nortasun ikur nagusietako bat. Eta liberté, egalité, fraternité eta frantsesa. Eta seguruenez hortik ikusten dute.
oker daude, ze haiek ez badute ulertzen nortasun ikurrak anitzak izan behar direla, ez dute anistasuna lortuko gizartean, eta horrezegatik dauzkaten arazoak, gizarte arazoak, bai, beste erlijioetako jendearekin, beste hizkuntzetako jendearekin, beste herrietako jendearekin, eta, bueno, ikusten da, gizarte moduan ez daramatela oso ondo, eta igual da horrezegatik. Baina, justu honekin lotuta azaltzen zen albistean ere nola Korsikako hautagaikin antzera gertatzen zen, baina tira justu frantses estatua ez, gor Bretainera, ikusi dugu baita ere ez, Euskararekin zer, baina egia da ez, hizkuntza gutxituei begira ez, doazela epaiak banaka hartzen, agian guztien artean ez dela ez, hor indarrik. Bai, batzutan nik uste dut garrantzitsuena da hori, ez da, guztiok batzea, purtsu bat presioa egiteko, ez? Eta nik uste dut azkenean olako zozere ingo dala, ze bakoitzak baldin badoa bere aldarrikapenekin ez joa sinora. Leku guztietan esaten dut, ez? Nik uste dut hau arlo guztietan gertatzen dana, ez? Bakoitzak baldin badoa bere aldarrikatzen ez du ezer lortuko, eta horregatik nik uste dut oso garrantzitsua dela amankomunean jartzea, eta goaz gutxi erabiltzen diren hizkuntzak ez dakit nola esan, aldarrikatzera eta goazen babestera, eta gero askotan esaten aldarrikatzen da, ez, hori mundua anitza edo hori Frantzia edo estatuak anitzak direla, eta gero anitzago dira, ze, klaro, orain mugat dauz apur bat olan, baina gero hori teorian oso polita da, baina gero praktiketan ez badugu, ez bakarrik onartzen baizik eta babesten, galduko dira, dinot, esan nahi dut. Nik batez ere esaten dut hori, ikusten dudala etorkizuna nahiko beltz, ikusten dute gazteria eta umeak, ez daudela oso pres hau aurrera emateko. Baina, zoritzarrez, nik esan behar dut, hau ikusita, estatu frantsesari bosta sola, kataluniera edo euskara desagertzen baldin badira. Ez dira bere estatuaren ikurrak, eta horrezagatik prescindible dira. Eta hori, ikuspuntu kultural batetik, ez ideologiko edo da oso jarrera porre eta itxua, ez da? Etorkizunean alako jarren aldaketari da. Hain gaiz aldatuko dugu, ez? Agian arlo ekonomikoago batera begira, izan ere hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditu Espainiako gobernuak, honek azkenean, ez? Herritar asko kaizeitu ezin dezaketen 20% hori, ez? Bestera edo dator, azkenean, ez? Bankuei albidetzea, 100 balatu izatea, badukagu bideo bat hori hobeto azaltzen eta alduko diogu. Hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditu Espainiako gobernuak. Adingabeak dituzten familiek eta gazteek eskatzeko aukera dute. Abal horiek ez dute kosturik izango zurdunentzat, eta 2025ko abenduaren 31 arte eskatu ahal izango dira. Baina beste 2 urtez luza daitezke. Eskatzaileek 37.800 euroko diru sarrera izan dezakete gehienez jota. Eta bikoteak izan ez gero, 75.600 euroko diru sarrerak baino txikiagoak. Etzeko hipotekaren 100% ordaindu ahal izango dute abalarekin, eta horiek eskatzeko epea zabaldu dagoeneko Espainiako gobernuak. Hori bai, abalaren denbora 10 urtekoa izango da. Bestalde, maileguak ezin izango du etxearen balioaren 100% gainditu. Nola erreparatzen diozue neurri berri honi? Ni lehenengo eta behin ez dela guztiontzat, eta ez dakiz zergatik mugatzen den eskubide bat, azken finean etxe bizitza eskubide bat da. Eta orduan hor, mugatzen dituztenean olako laguntzak edo, esango nuke, ez dut ondo ikusten, eta gero beste aldetik, diru hori noretzat izango da. Azken finean da betikoa, ez? Beti esaten dugu, egiten direla laguntza batzuk, azkenean dirua jabeentzat izango dela. Orduan, onurak ez dira izango, bai, badira, ez? Ulertzen dut, pertsonak erabiliko dituztenak, onura, dinot, ikusiko dute, behi honekin olako berria. Baina, azkenean dirua geldituko da jabeen eskuetan. Orduan, zer gertatuko da horrekin?
eraikin gehiago egingo direla, espekulazio gehiago egingo dela, presioak igoko direla, porque ja bala baldin badeko, orduan gehiago ordaindu alduzu, ze hau gertatu da alokairuen presioekin, ez? Diru laguntza baldin badaukazu, eta orduan hau instituzioen gandik jasotzen baldin baduzu, orduan igual dizute alokairu. Orduan nik jarraitzen dut betiko leloarekin, alokairuen presioak mugatu beharko direla, eta etxeen presioak baita ere. Ez hori bakarrik, baina guztiz ados. Baina arlo ekonomikoan, zergatik eskatzen duzu hipoteka bat eta nola egiten duzu ordaintzeko? Bi baldintza nagusiak daude. Etxe bizitzaren prezioa eta zure soldata hori ordaindu ahal izateko. Neurri honek aldatuko ditu hauetako bat? Ez, justu kontrakoa, zuk esan duzuna. Etxe bizitzen prezioa igo egingo du eta soldatak berdin jarrituko dute. Orduan, jabeak edo etxe bizitza saltzen duenak dirua lortuko du, eta zu geratuko zara zorrarekin. Eta zorra gainera, zor horrekin gainera, abala ejekutatzeko orduan desauzioak egingo dira. Orduan, kaleratzeak egongo dira, gero eta gehiago. Soldata berdina baldin bada, eta etxe bizitzen prezioa gora egiten baldin badu, ez da inolako irtenbiderik, ez gazteentzat, ez familientzat, ez inorentzat. Erroan den problematikari ez dio erantzuten. Ez, baina azken bola honetan, dinot, gai hau nik uste dut mai gainean jarri dela hainbat tokietan, eta horregatik hainbat diru laguntzak egon dira, batez ere, ikusi dugu azken bola honetan, egon direla diru laguntzak eta olako neurriak, baina hori, ez da aldatzen, benetan aldatu behar dena. Eta da betiko gauza, ez dago ausardia, hori, benetan sartzeko eskua sartu behar den tokian. Eta azkenean, betikoa, ez da heltzen guztientzat, azken finean hori irizpide batzuk edo baldintza batzuk bete behar dituzu olako laguntza bat jasotzeko, orduan jende asko geldituko da kanpoan ja zuzenean, beste aldetik mugatuta dagoenez gazteentzat eta adin txikikoen familientzat, beste kopuru bat kanpoan gelditzen da, orduan, ez dakit nola esan, ez da esertarako balio ez dut esango, baina ez da epe luzeko neurri bat. Zuk aipatu duzu baldintzak zeintzuk dira, gazteentzat diru gutxi lortu dituztenentzat lanaren bidez. Orduan, zure soldata nahikoa ez baldin bada hipoteka lortzeko, egiten duzuna da hipoteka gehi abala. Eta biak ordaindu behar dituzu bata baino. Orduan, justu kontrakoa lortzen duzu. Eta gainera, azkenean, etzen jabeak irabaziko dute eta bankuak berriro. Ze haiek seguru bat eukiko dute, ze haiek badakite abala edo ordaindu duzu. Bankuek eskatuko dute abalaren ejekuzioa eta abalaren ejekuzioa izateko kaleratzea izan behar da. Kaleratzea izango da azken ondorioa. Baina iritsi da justu berri hau etxebizitza legearen aurkezpen horren ondotik, eta ikusi dugu ere, horrek zenbat arrabotx zelako ikamikak sortu dituen ere. Nik uste dute gauzak ez direla agertzen dozein momentuan, nik uste dut nahiko bideratuta dauz ze momentuan egiten dituzten adierazpenak, ez? Eta gai bat iskanbilak sortzen baldin baditu, ez? Hor jartzen dute hainbat ez dakit berri neurri edo haiek nahi duten bidea hartzeko. Ez da kasualitate, hauteskunde kanpainan etxebizitzarena izango da hori gakoetako bat, eta politikariek badakite, baina gero haiek agintzen dutena, eske justu bide kontrakoa ardezake gaia, ez da? Baina, azken finean da guztio kontentatzeko, ez? Osa, bueno, hemendik beste aldetik, eta... Eta globo sondak, eta bakarrik titularra, baina titularraren azpian dagoena oso kezkagarria da. Orduan, ikuspuntu horretatik, zuk ikusten duzu sozialisten hori, agindua eta pentsatzen duzu kontuz hauekin, bai gobernuetan, bai hori
hori, ez bakarrik Espainiako gobernuan, baizik eta hemen bebai, azken finean etxe bizitza legeak hemen aplikatu behar dugu. Orduan, ez hor gainera justu ez, honekin etxearen prezioa zari gara, etxe bizitza legeak jartzen zuen fokua gehiago, edo hitz egin denan jartzen da fokua gehiago ez, alokairuen prezioen mugatzean, edo ez, balizko mugatze horretan, iritsiko da etxe bizitzen bueltako eztabaidarik noizbait. Ez dakit nik. Baina, benetazko, eztabaida baldin bada ondo, baina ez bakarrik momentu honetan puntu edo boska gehiago lortzeko. Batzutan ematen du, gaiak mahai gainean jartzen direla, ezberdintasunak adierazteko, edo begibistan jartzeko, eta jendea orduan aukeratzeko bata edo bestea, baina nik uste dut gai batzuk oraintxe bertan pipilean daudenak oso garrantzitsuak dira, eta horretaz asko hitz egin behar da, baina ez presaka betiko moduan edo eskondeak dauzelako. Baizik eta ganoraz eta jende ezberdinekin, ze orain hainbat arlotan sortu dira agente berri batzuk lantzen dituztenak, dinot orain dauze maizterren sindikatuak, ez dakit nola esan, dinot, etxe bizitzari dagokionez ez, baina hainbat esparrotan dauz agente oso ezberdinak aportatu alduten pila bat, eta nik uste dut haiekin batera eztabaida sakon bat egitea oso egokia dela, baina ez momentu honetan eta era honetan bakarrik hauteskundeak direla eta Egia da, gai honek ez, baduela asko edo interes askoko gai bat ere badela ez, eta esaterako etxebizitza legearekin EAen Eusko Jaurlaritzan ikusten genuen nola alderdi batzuek neurri batzuk arindu nahi zituzten, baina nola EAJak eta PSek ez, horren apaltzea edo itxarotea eskatzen zuten ez, agian eskumenarekin lotuta gehiago, baina bada ez, hor interes ekonomikoari erreparatu dionik ere. Bai, baina interes ekonomikoak beti pentsatzen dugu, enpresak, immobiliariak, baina geure interes ekonomikoak ere jokoan badaude, eta geure bizitzak ere jokoan badaude. Horrezegatik, alaitzek arrazoi guztia dauka. Argudio sendoak eta zorrotzak eman behar dira, eztabaidak lasaiak izan behar dira, eta geldoak, eta ikusi ondo aztertu behar dugu proposatzen den guztia, eta ez justu hauteskunde kanpainaren atarian, korrika, presaka, bakarri titularra, eta boto batzuk lortzeko, eta gero ahazten duzu, edo ez duzu ahazten, eta gero martxan jartzen duzu, neurri oker, prometitu duzun neurri oker hori. Bai ez, eta lehentxeago justu esan zuzuk ez nola datozen hauteskunde alde guztietan, ez, gai zentral bat da izango dela etxe bizitza, ez, eta bestelako gai zentralez hitz egiten bada beste bat potoloa baduguna zaintzarenan ez dakigu izango den, ez, politikariek markatuta, baina behintzat hor bada jende asko ez, eskatzen, zaintzari lehenbailen modu heldu batean edo heltzeko, eta ari horri tiraka zaintzaren ariak oial berri baterako bideak ehuntzen liburua aurkeztu berri du, orain gutxi Felix Arrietak, Deustuko Unibertsitateko irakaslea da bera, eta tira ez, apur bat zaintzaren korapilo horietan sartu da arakatzera, badugu justu Felix kameraren beste aldean. Gurera. Bai, eskerrik asko, egunon, eguardian. Bai, tira ez. Orain bai. Horixe, zaintzaren oial berri baterako bidea aipatzen duzu liburuaren izenburuan bertan, bide berriak irekitzeko beharrak agerian, ez, daude, geroz eta gehiago, azken urtek erakutsi digute hori, bada ahots asko altzatzen dabiltza, ez, eredu baten aldaketa bati begira, liburua, ez, lantzerako orduan, eta horri heldu zenionean, ez, zer beharri edo zer utxuneri erantzuteko ikusten duen beharra? Bai, liburuak erantzuten dio, nik esaten dut gurean ez daukagula berariaz zaintzaz arduratzen den sistemarik. Gizarte zerbitzuen sistema daukagula, baina gizarte zerbitzuen sistemak badauzkala bere ahuleziak, nagusiki egitura falta duela, gobernantzan ere ahuleziak dauzkala, eta pandemiaren ondorenean zaintza erdigunean jarri dugun honetan, eta horretan mugimendu feministak ere egin duen lana goraipatu nahiko nuke,
berpentsatu beharra dagoela eta batez ere egitura aldetik nolako sistema nahi dugun. Egia da adinekoen jartzen ditu nik erdigunean, adinekoen zaintza. Egia da pertsona gehiengoek etxean egon nahi dutela, baina momentu honetan ez daukagu nahikoa baliabide etxean zainduak egon alizateko. Familiak egiten duen rol horretan, eta nire ustez ondo dago familiak ala egin nahi balin badu, aukeratzea ez da librea, edo aukeratzea ez da momentu honetan aukera, nahikoa baliabide eta zerbitzu publiko ez dagoelako horri begira, eta uste dut badala garaia eztabaida publikoa sustatzeko, eta eztabaida publikoa hori irekitzen dugun heinean, beste zerbitzu batzuk eta beste arkitektura bat pentsatzekoa gure zaintza sistemari begira, Sistemen arkitekturan aldaketa aipatu duzu ere mugimendu feminista bera, horretan buru belarri badabilena, beraz gizartean bai nabaritzen da horretarako nahia, gogoa, eta eta egoerak beharra da nabarian uzten duena, eta orain hauteskundeak badatu zela, esango zenuke badirela prest alderdi politikoak honei heltzeko, izan ere zuen kanpaina horrean, kanpaina laster hasiko dela esaterako ezberdintasunak badaude, lurraldez lurralde, eta egia da agian diskurtsoetan Gipuzkoan hautagaiak ikusi ditugula, mahai inguru baten bueltan honetaz hitz egiten, baina beste lurralde batzuetan agian ez da hainbeste hitz egin. Nik esango nuke baietz, egia da kanpainaren testuingurua ez dela testuingururik onena momentu honetan adostasunak azpimarratzeko, eta kanpainan alderdi gehienek jotzen dutela gehiago bakoitzak bere programa mahai gainean jartzera ondokoarena goraipatzera baino, Baina uste dut momentu polita dela, sortzen ari direlako beti gorako logikan, adostasunetara iristea baimendu dezaketen edo lagundu dezaketen programak, Uste dut horretan alderdi nagusienek ikusi dutela zaintza erdigunean jartzearen beharra, ari direla gauzak beste modura egiteko proposamenak egiten, eta horretarako elkarguneak topatu daitezkela. Egia da oso urte zaila daukagula aurretik, orain hauteskundeak datozelako, urte bukaeran segurazki estatuko hauteskundeak izango direlako, eta hemendik urte betera erkidegoan ere hauteskundeak berriz izango ditugulako, baina egian denbora hau probestu daiteke konsenso horiek lantzen joateko, eta datorren hauteskunde ziklo hau bukatzen danean, nik itxaropena badaukat gauzak beste modu batera artikulatzeko momentua izango dela. Beraz, liburua ere bada itzakia apur bat testu inguru hori aprobetxatzeko eta konsenso horiek, nik posible ikusten ditudan konsenso horiek lantzen joateko. Hor besteak beste konsensu edo egikaritu daitezken konsensu horietara begira badaude hainbat proposamen, hor aipatu izan da, edo azkenean aipatzen da maiz ere zaintzaren euskal lege baten bueltan, horretarako ez dakit, harakatu dituzun kontu guztien horietan aukerak agertzen dira, alakoak egikaritu daitezen? Nik argi daukat eta liburuan ere horla esaten dut lege berri bat behar dela. Zagi lege berri horrek izan behar duen zaintzaren euskal legea, izan behar duen gizarte zerbitzuetako lege berri bat, edo izan behar duen gizarte zerbitzuak eta osasun sistemaren artean sortzen den soziosanitarioari begira egongo dan beste espazio bat, Nik liburuan proposatzen dut lehen arretan jarri behar dugula fokoa, eta lehen arreta artikulatu behar dugula beste modu batean, Beste modu batera esan da, nik matazaz hitz egiten dut askotan, gizarte zerbitzuetan, eta baita zaintzan ere, familiak egoten dira askotan toki batetik bestera joaten, oso argi ez daukatela erreferentzialtasuna zein den, eta beraz uste dut klabetariko bat erreferentzialtasuna lantzea dela, familiek behar dutela argi izan beraien erreferentea zein den, eta hori toki mailan landu behar dela. Eta toki mailan lantzen dugun heinean, horrek beste antolaketa bat behar duela. Eta antolaketa hori egiteko beste lege bat behar degula. Eta beraz, nik esango nuke beste lege horren eta beste eztabaida horren hasiera, esan dudan bezala, segurazki hurrengo urtean egikaritu daitekela, baina bitartean ere jun gaitezkela pauso horiek lantzen, Eta ikusiko dugu zen forma hartu dezakeen, baina behintzat eztabaida hori ireki eta norabaitera iristeko kapaz izan beharko gineke edo alderdiak izan beharko lirateke behintzat. Bai hortxe dugu liburua zaintzaren ariak ikusteko
Zerekin topatu zaren zu barrunbeetan, ez? Eta, ikasteko baita ere, ez? Etorkizunera begira zelako erronkak baditugun mai gainean, beraz, eskerrik asko Felix zurekin tartetxo hau hartzearen, helduko diogu orain, ez? Aipatu dituzunei, mi esker. Eskerrik asko zuei eta hurrengora arte. Hurrengora arte. Tira, ez? Zaintzaren hori, askotan hitz egin dugu hementxe, zenbat eta zenbat ertz badiren zaintzarekin lotuta daudenak, eta zenbat ari diren hausten, eta, presa badula gaiak buelta emateko. Bai, nik aipatzeko hori lehenengo eta behin, orain ez dela momentu egokiena, esan duguna. Gauza bera esango nuke, ez da momentu egokiena, bakoitzak nahi du ezberdintzea zein den beraien proposamena, beraz, adostasun bat lortzeko momentu egokiena ez dela hori uste dut, eta honetaz hitz egiteko gauza bera etxebizitzari buruz esan dudan guztia errepikatuko dut, jesarri behar da, sakondu behar da, nik uste dut hor bai agenteak egon beharko direla, pepai, feministak, feministen mugimendua, gero ikusten da nola menpekotasun legea erreformatzeko garaia dela eta horretaz bebai agente hauen parte hartza ezinbestekoa dela ikusten dut. Beste aldetik ezin dugu ahaztu zaintza eskubide bat dela eta ez da negozioa, beraz publikoa izan beharko da, eta hori nik uste dut aldarrikatu behar dugula, zaintza publikoa izan beharko dela eta horretarako tresnak beharrezkoak dira, eta askotan aipatzen da familia, eta nik gero eta gehiago ikusten dudana da familia eredu aldatu dela. Ordan ezin dugu pentsatu lehen bezala, seme alabak eta batez ere alabak egongo direla ama edo aita zaintzen, baizik eta orain bakoitzak bizi du bere aldetik ezakin nola esan, eta orduan bermatu behar dana da alik eta autonomia gehien, hori bai, horregatik esaten duenean infrastruktura eta zerbitzuak beharrezkoak direla pertsonak autonomoak izateko, azken finean residentzia batean joatea, zerbitzua ona baldin bada ondo dago, baina badago adineko jendean, nahiago duela bere etxean, bere nortasun ez galtzeko eta bere izaera ez galtzeko, hori tresna batzuekin igual aurrera eraman aldu bere bizitza. Orduan ikuste dut, gaia eztabaida bat behar duela, baina eztabaida sakona eta ez momentu honetan. Eta komentatu genuen, nik uste dute iraian egongo direla hori movimiento feministak batuta, daukate topaketa bat, eta horretaz hitz egingo dutela, eta nik uste dut oso garrantzitsua izango litzateke haien iritzia entzuteaz. Nik uste dute hor landuko dutela sakon gai hau. Ez horren nabarmentzen dira baliabideen faltak ez uneko egoera honi erantzuteko, eta gero ere ez, azken finean, etorkizunera begira, gizarte aldatzen ari dela, ez? Eta hor daukagu piramide demografikoa bera, baita ere ez, ohitura aldaketak eta familia ereduen aldaketak, eta zaintzan ere eragin handia dutenak. Eta hori guztiak baldintzak dira, eztabaida horretan sartzeko. Baina Felixek aipatu du azpiegitura aldatu behar dugula, instituzioen arteko elkarlana beharrezkoa dela, eztabaida sakona, zuk aipatu dituzun baldintzak ere oso garrantzitsuak dira, baina pentsatu behar dugu, zaintzaren kasu honetan pertsonak izan behar direla erdia, erdigunean egon behar dira. Pertsonak eta pertsona mota asko, alde batetik zainduak. Haiek ere zeo zer esan behar dute, eta zuk aipatu duzun moduan, autonomoak baldin badira, haiek jarraitu nahi duten bere bizitzarekin, eta hori ahalbidetu behar da. Gero, zaindariak. Askotan, haiek ere sufritzen dute sistemaren gabeziak eta sistemaren ahuleziak, eta sistema moldatu behar da, eta malgua izan behar da sistema, haien esanetara egoteko demagun, bai? Noski, sistema ez da, konpartitua izan behar da, ez feminizatua, eta gero, aipatu behar ditugu, zaindariak ez bakarrik familiakoak, baizik eta bere lan egiten dutenek, bere soldatak, bere lan baldintzak, bere beharrak, bere pentsakera, orduan hori guztia hartu behar da, eta pertsonak egon behar dira erdian, pertsona mota asko horiek.
Orduan, sistema egokia izango da, pertsona horien behar guztiak asetzen baldin baditu, eta ez da egokia izango, asetzen ez baldin baditu, gaur egun gertatzen bezala. Gainera, berak aipatu duen izan da lehenengo arretari zuzentuta dagoela, eta justo lehen arreta dago birrinduta, ez? Igual intermedia izango litzeteke, baina aztertu behar da. Bai, gainera, batzutan hitz egiten dugu, ze garrantzitsua den osasun komunitario eta zaintza komunitarioa ere, ez mai gainean jarri behar da, baina zuk aipatu duzuna, ez beti emakumeek eraman da, eta gainera da esparru bat, ez dakit nola esaten da, mespresuko kutsu bat eduki duela beti, ez? Eta gainera nik uste dut bereien aldarrikapena ez dira izan bakarrik pandemia garaian, baizik eta aldez aurretik erresidentzietan lan egiten zutenek aldarrikaten zituzten bereien beharrak edo aspaldi, batez ere zenbaz minutu zituzten egoteko pertsona bakoitzarekin eta zinezkoa zala, eta nik uste dute erronka hau aspalditik datorrela, eta orain jarri dugu mai gainean egoera behartu gaituelako, eta ez benetan garrantzia duelako, eta badeko garrantzia. Ez da horren biek tarteka ez publikotasun hori, aipatu izan duzu eta egia da ez, eta langile eta hitz egiten gabiltzanean, eta beste guztiaz lehenbiziko horma lan esparruan, eta zentzaren esparruan agian badela ez, pribatutasun horrek jartzen dituen. Jarraitzen baldin badu negozio bat izaten, edo subkontratain bitartean jarraitzen baldin bada eginez, ez dago irten biderik. Azken finean, hau izan behar da publikoa, eskubideak bermatu beharko dira. Eta erabakarra egiteko da publizitazioa, edo ez dakit nola esaten den, baina beharrezkoa da. Eskubide asko daude tartean. Zaindua izateko eskubidea. Zaindu ahal izateko eskubidea familia bezala. Eta gero, langile bezala, zure oinarrizko eskubideak. Eta eskubide guzti horiek ez dira negozio izan behar. Eta orain, dira negozio. Eta dago negozio eta gero eskubideak. Eta justu kontrakoa izan behar da. Eta horretarako, ados nago, publiko izan behar da. Ez baina justu lehen irakurtzen nuen titularra ez dute albistea bera irakurri, baina bazen esaten zuen nola CBek uste dela enpresarien elkarteak Euskal Sindikatuek greba larregi deitzen dituztela. Ez hor justu hori behar ninguen zarren egoitzetan Bizkaian gaur greba eguna bazela, eta gero agertzen zaigu aipatzen gailtzan ez bigarren parte hori. Baina argi dago, presio soziala benetan da gauza bakarra daukaguna gauzak aldatzeko, ze badakigu hauteskundeak hor daudela, baina boskatzen 4 urtero ez da zertarako balio. Orduan, nik uste dut presio soziala oso garrantzitsua dela, eta komunikabideetan egotea etengabe aldarrikatzen, eta jendea batez ere jakiteko zenolako egoeran gaude, ze batzutan ez gara konstienteak zenolako gauzak ditugu gure artean, eta azken finean, ez dakit liburuan agertzen zen, guztiok eukiko dugu beharra norbait zaintzeko, ez? Edo gu zainduko dugu norbait, edo norbaitek zainduko gaitu. Orduan, hau izan beharko da beste gauza bat kalera ateratzeko motibatu behar gaituena. Eta bukatze aldera ez hor proposamenen bat irten da, eta hor bazen batez, lege amankomun bat ez zaintzari dedikatuko dena, bere horretan horri nola erreparatzen diozue? Igual bai, zergatik, legea da daukagun tresna juridikoa eskubideak babesteko eta bermatzeko. Gero legea txarra baldin bada, igual ez du ezer bermatzen, baina, saiatu behar gara, eta orain ez daude bermatuta. Orduan, bermatuta daude bai, baina negozioa eta hor parekoak daude, ezta? Eta oso argia izan behar da, igual hezkuntza legean gertatzen den bezala da, publikoa, doakoa eta euskara babesteko modukoa. Zaintzen kasuan, igual berdina. Publikoa, pertsonak erdigunean eta beste baldintza bat. Horrekin bat nator, baina esango nuke batez ere esparru honetan dagoela migrante pila bat lan egiten, eta horiek legetik kanpo geldituko dira segurazki, eta niri horrek eskatzen nau. Beti dago pertsona batzuk, legetik kanpo, laguntzetik kanpo gelditzen direnak, eta pentsatu behar dugu gure gizarte barruan daudela, eta ea zelan egiten dugun hori
sartzeko benetan, eze bestela, ez goa, senyora. Behintzat, gai ezberdinekin aipatu izan dugu lehen biziko pausua onartzea izan behar duela, ez? Hezkuntzan aipatzen zen onartzea nolakoa behar duen izan eta zeintzaren esparruan, kontu guzti hauekin berdin esaten diat hemen utzi behar dugula gaurko solasaldia, eskerrik asko Bioi gaur gurekin izatearen eta orain jarraian eguneko albiste.